Bizitzen uzten ari garen kultura bat, herri bat. Globalizazioaren ondorio larriena jasatea nazkatua. Horren kontra berriz ezerrez, mobil asko da kale gutxi. Itxu beraien idoloen atzetik inora ez goaz hortik. Etiketatzaile profesionala, pertsonalitate ingelesa, bizi perfektua helburu, depresioa erantzun. Danon lortzen dute deskonexioa, mendian ta dena dago kobertura. Danon lortzen dute deskonexioa, kainaban lasai hartu ezinik dabiltza. Utzi lehio bat zabalik sartzeko ertatik, haizea bezala hor kolpatzen, ikusteko zein dagoen kristala txikitzen. Hemen agintzen, hau da honen kontra sortzen ari garen korrontea. Bizi normal eta lasaiarena berezi bihurtzen goazena, haize bolada honena, zorputza eta borroka. Gure haize bolada, zorputzarena eta borrokarena, haize bolada honena. Utzi lehio bat zabalik sartzeko ertatik, haizea bezala hor kolpatzen, ikusteko zein dagoen kristala txikitzen. Hemen agintzen. Utzi lehio bat zabalik sartzeko ertatik, haizea bezala hor kolpatzen, ikusteko zein dagoen kristala txikitzen. Hemen agintzen. Gabon. A ver, ojo, ez diat atxu, ojo, ez diat aitzen. Oinarte ondo zoan, ba, igual gitarrien zea auke jarritea. Arroin? Gitarri aitzek.
baina ira hotza momentuz ez. Hoi hor zehozea txudek. Oso baju haitzek. Hostia. Egon bai. Hoi bai. On bai. Eba. Bueno, on gabon. Gabon. Gabon iri, janitz, gabon txateo da noi, zemo atea. Jon Brown zein depa? Etzea, nire kuadria inutien bat. Zeurunez. Bueno, eskerri asko pasatzeatik, eta espero Bai. gusto gamazatela gurein. Adarra gutxi jo. Ez, Horiek. janitz? Horiek. Otro gutxi Bai. gutu. Baina, bueno, pixke, bueno, hori ikusi hoi hau. Bueno, leheneo janitz, pixke, deure buru aurkeztu eskauko jat. Nundi atorren, da... Ni janitz nau, 16 urteo gazte bat, musik gustatzen goena, eta hoxe. Taldea zaiat, leherkaitz, eta pixke tortaxe dedikatzaitu musik egitea, eta zati atatzea. Bai, ez? Ik nola definiu gauket jauztena? Lan punk rock, o pixket geixo sartuko ditzek? Guk terminoa ja enzatuta zaigu. Bai? Loyola Zaratia. Loyola Zaratia. Por la cara, ai. Porque punke azkenin badek, baino ez degez hoi da, ez rock azkenin bueno, ikutua zae baino. Eta esan genean, izatie, eta jazta. Ni neu ni beti aitzea jatela zehoze, bi kantu dago jauzte Bai. atata, bueno, indigene hori, nahiko produzixo etxeku ditu, ez? Jo, bai. Nola graute zaudek, hori interesatzen zitek egitea? Tarjeta de sonio bat erosienean, da Reaperra konektau da aurra. Da baterixa? Pluginetik. Programauta. Eskuz programarian dana, Aha. iston kurru, Bai. Igual hiru aldizo programa denean, eta aurrea. Eta geho dana pluginetik, gitarrak bai baju, eta ahotzare nekuali zauta, hola eskaz, da... Alare, lehengo kantutik biharrengoa zatuta zeok, Bazeo koskatxiki bat. Bai, nik leleo kantu niguel ahotsak asko hartzei. Ahotza oso fuerte, bai. Bai, da biarna guapoziok. Bai. Lehengo kantue orkatzeko kultur lehiaketako ingenian, eta hola, erdi presaka, erdi gaski, eta esan genean, porkulo hartza. Eta ino itzaian idea izaitenean, gaina esan berrazok, gratzeinean kondizio honetan ez itxaian. Doa? Ja, isket... Ai. Eta ja, biharrena esan genean, serio hartu hoi hau, serio hartuta ere, ez oso ondatea. Bueno, baina... Hobeto espero enean, baina nahiko ondo. A ber, azkenin, zeuen kabuz grabatu ezten zehozek, ez teusteuki pertsona bat esaten... Ez. Horrek Gaina, azkotiek. argilatzi nahi genean hasieratik geuke, geuk rautago gauzeakela, eta ez zaukela, sonatzi zakeen onduna zonauta. Horre, ni egon itxean zuen leleo kontzertun, da esan berraziok direktun latz zonauziala, así que... Bai. Kontzerto keixo eren mandet usteia, ez? Bai, beste bat eman diau. Zarautzen izenuan? Zarautzen, bai, gaztetxin. Da, ze moduzko esperientzia? Esperientzia harra. Bai, kontzertu ezain beste. Ez, doa? Bai, kontzertu oso, baina, finez enitxan ibili ez dara. Bueno, hori, beti ezin... Bai. Ez que jungen itxoan da, konfiain genitxoan, tio. Ta hasi, eta beste grupo dugu hasi, eta beste atartu jau, beste atartu jau. Eta gaina oso etxeko giru ez dela sentitzean, da gusto asko, ez genitxoan hola nervioso frontoi txikin bezala, eta de puta madre, eta kontzertu, de puta madre. Azke, ez da ginantzat, zuen leheneo kontzertu hori frontoi txikin izan nuen, azpetio frontoi badekela, gazte altxa ekitaldixen barrun esan bai hau, eta, ostia, leleo kontzertuen nik pertsonalki huel ez niki nahiko horreman, Zena, presizio asko sentiu zen utela, ez? Oso asko. Gu pentsatzen ginean hasieran erdiutze ongo, etzea, igual, venga publiko izateo, venga aurra etorri etzea, eta juta haitu da jatatana beteta. Zer de hori? Me cauen dios, da, nervioso jaren itxan a muerte, Normala. irurok, hola, kakain da. Gero jotzen hasi, eta liberaen itxoan da earki, Gaina,
Ni usteat hori direktue haino ona izenuan faktorea ditzen dela pandemi eta ero lehenengo kontziertu tente askorentzat. Egia. Geo gaina herriko talde debutante bat. Ta dana juntauan, da kriston gauza dela, ta joa. Eta, ostia, soinu kalidade oso ona guan. Azkenin olao tekniko bateak zehatu aldi Kristona. Bai, oso ondo. Gu proa sonidu egiten da, osea, aitzalde zute da, nundik da, dipu ja, bola, eta monitoretatik da, bale, eta... Tekniko gixajuek. Bueno, gixajuek, baino, Igiuel, claro, bi kontzertu zea dezuan asko, nik neugei personalki teknikoin ez dira burruk asko duki, kontzertu iztetela oman. Baina, esate jen batzuk azarrau benetan azarratzeela, tekniko guen. Nire hori haitutan itxeok. Bai, nahi etzi sonatzen, da hone ezin diola, tekniku ez dela geizten berezeatik. Bai. Bai, pixken sartu moa juna aldimak ja altzan. Bai. Komposatze beriatik aldetu eta ziran. Adibidez, gustauzitek, hemen txedala kantu, erdixen daun parte hori, horre molan. Solu, ez? Solu, baina bat hori aldaketa bada hola, ez? Hor beste akorde batzu sartzetu, menor batzu da sartzetu. Menorrak, bai. Lan beste toke bat emateziok. Parte diferentik eki eda bade giretzat gauze bat komposatzeako orduan, lan saxatzea ez? Oain azken aldien gehiago, baina hasieran, karo, gaztea zen, oindia gaztio. Pandemia aurretik hasien itxoan guen, zaiatzen ipentzazak. Bai. Eta, ordungo kantuega dituk basiko. Lago akorde eta aurrea. Eta, lehenengo letrin, eta geho gainetik kantau, akordin gainetik, da lehenak olaituk. Ja, azkenengo hiru kantueko komposaizki haunak hor ja aldaketa gehiagozaek. Bai ritmikoki, bai melodikoki. Leleo letri hartu, orduan, leleo letratik aztezeate, o kasu? Bai. Bai, leleo letri hartu. Bai, beti. Oain arteko danatan, beti letratik. Da, behin ja letratik abantatzea izenin letrin temin arabera oia pentsatzek nundik noana egan jutie sartu berdizko gen nota gitarra, nola etxek prozesua. Ozin riff bat atatzek eta ja letri bauk egenez gainetik kantatzen juteaiz. De todo, hor pixke de todo. Normalea letrie idazteat, da geho jotzen juten hauk, hola atatzeat igual, akorde segida bat, eta etzi gustatzen aldaiteat, aldatzen juten hau pixkenaga eta atea arte. Eta geho ensaio lokalea eman daun ja, enaitz bateristiek ja hor pixket ematezo bateri egin, eta hor ja formi hartzeik. Ez, orduan, lana etxetik juteala askotan, da geho ja lokalin irunon hartin jartzeate ja, de acuerdo, ez? Bai. Lokalin inoiz ez uste zerren irunon hartin improvisatzen, no? Ez uste horti eman? Ez te guri ez. Vale. Ikisten jardundek, ez? Teori musikala eta solfeu eta pixket bagik, ez? Bai. Solfeu ze, ondo? Ondo, moldatzen itxan, baina ez bate nire guztu edio. Ni, musikazko lan da, ibilin itxoan, apuntan itxoan, 8 urte ino. Eta aguantaiat, pandemia hazioan arte. Gitarra espainoli jotzen? Flauta traveseria. Txildo, Bai. Makina. Ta, ezuan erie. Ezkezuan erie. Zahati naxo. Bai. Ta, beti partitura ora, bandan, beti, eta nahi etzitan gustatzen. Ta, azinitxoan geho ukeleli jotzen. Flauti jotzen bitartin, Ta, ostia, ukelelien daz. Finalizar llamada. Ukelele afinauta bintzat, Vale. Ukelele egin azitzen markan bostu binautu eta. Ukelele egin ja azinitxoan, solu da jotzen. Ta, karo, hori oso raruek. Da, ja ama esan zitan, zu gitarra dato, ez aldezu nahi egozio, eta. Hola, nahian goa hundik horta hori, eta ja behin, azinitxoan investigatzen da hostilega, ja muerte, da, oin pixke friki. Punto friki jemantzi gitarra,
Hori ondo ziok, nik usteat, Bai, hemendik pasau din danak da txatine oteien gexenak, dana talparako bai. algatu, da neure, Bai. fin, usteat, dano ezautzea gala ja pixket. Orduan, ikisiken teori hori, o eukideken ikasketa horrek, laguntzei konposatzeak orduan, hori ibiltzek, euk ertetzeiken etiek normalin. Belarrismo itzaiz. Ez que, ipentzau, nik, musika eskolan da eman diatena dekela, teorie baino ez hola, harmoniko eta sakona, eta denbora osun, partiturak letzen, da, azkenin, ne askoago etzik balio izan egia esan da. Ja, eske berez, azkenin partiturak letzien solfeuen base hori azkenin interpretatzeko, baino ez paldi mei behar hori gizan diken harmonizakon base bat, da, klaro, ez dakik, ze etxen aiz. Nik adibidez flautekin, improvisau, bizien inoiz ez diadin. Da, gitarrin hiloetik. Pentatonik ia muerte, o ni ala biltzen hau. Bai. Ni ala biltzen hau, ez nahi diskutatzen. Bai. Lanunanu galdetzeik diskuen oizko, da Nemo esan ziok, Diruza daunin. Hau alaik. Bueno, Euskal Herri mailan azkenin ze asko zio bat, esan nahiat ez dago estela engrabatzi irakitze ustenin, aukera asko desberdinea duela, eta, bueno, igual ez dago estela zarek aristina jun berriko. Ez, gaur egun komentau ziadan, asko neko merkirik ustean, kantu 50 euro. Ze estu dizutan. Bai. Igual ez di ondo zonauko, baina... Ja. Ostia, 50 euro, bagitzek 50 euro taldego bagitzek, eta hiru kantu epe bat atatzi da uste. Bai. Zea adibidez, azpeitin zoan estudioa etzatu handik baltzoke, baina landetan zoan da. Paginan behire eta 8 kantuko diskue, instrumento basugin kantuko 250 gola oso zatatzen. Ez que, claro, azkenin, beste edade batekin grupoa sortze baldimak, gu nik adibidez 50 urte zauzkera, nire taldigin diru botatzeo problema askore etzio, baina, claro, talde gazte bati hori problema hundi bat, ez? Bat zeuen zea zabaltzeako orduan, ze, claro, jendiei kontzertu aldotzi nahi deganina, beti bialdu berdexok zehose, orduan, espaldi mago egorratzeti zehose, hori zailek. Bai. Gaina azkenin, bate mate goztia, leherkaitz da, sartze YouTubea, eta aitz eski gurek bi kantu da. Igual, ondo grauta ditu azizkian, hostia, los putos amos, aitz eski gola eta esateik. Baina, bueno. Hemen esateik, Ibanek, Iban, izauztarra, bai, ez getaiarra? Getaiarra. Zagu gitaristie, nintzakik ekue, fitxauta zehat. Bai. Hona esateik, Zumaxen badaola eguneo laota marko horratzeun bat, da masterra inda. Bai? Egun baten zuku asko ataleik ezikok, Bai. Bueno, hori, zeuek eta alde bezala pixket aurrea jeusten eran jungo zeate... Jungo etuk ikasten, bai. Jendin hitz egiten da. Hori dek, Ezkenin... jendi ezauture, bai. Bai. Betxaiat, komposatzeko zean zehose geixo zetik nabaldimak, potaleikek, da bestela ja gitarri eskun hartu da teknika basa batzuk. Vale. A ver. Aitzalde. Bai. Itzein, usteat irire atxuzak, así que bixek bate... Bai. Mikro izio ikuturein, da, hola semanten zaldan. Bai. Praktika rutinei baldauek. Eukinian. Azten itxoan, pentatonikan bost postura puta horiek da. Behitzen. Baina, azpertu ite zitan, tio. Da esanean, kendu ditu ya. Oain, itea den barra Spotify play eman, saltatzen kantuan ajo, belarriz. Bai, Bai. Spotify eure gusto kantu imaginatzeiat, ez? Ez hartuko más escuchado zen. Ez.
Baina tarti mei bai izeniat, igual beste playlist bat, ola, pixket rarueo, igual oskorrin playlist eta eman, da, jada oskorrin kantura muerte eta. Horre laundu di gauze geixo jasotzen? Bai, Bai, ez. Bai. Azkenin belarri egiteo eta honi nahi musika haitu. Eta gaina bitartin jotzea da asko zoeto. Eta gaina oiku esteen musikie jotzie, ostia, hori haidekela, zea. Zola txungio ezela. Ba, eure zehatik gertetzi, ez? Bai, beti zona jotzetuko, konforretik, horiek, bai. Osea, ni azkenin jotzaiat beti bost grupo igualak, ba, diskurun joizkiat, baina gero azte aiz jotzen zea oskorri eta aitzela eta lau akorde, bai. Ijozapa hori. Bai. Emateien baino gorro eke. Osea, ik gauzat aitze da, azte aiz jotzen da, ostia. Bai. Ze teknika gustatzen zatxik jotzeako orduan. Hau geixo, igual, punteota dazik zea inde, baina, bueno, rifeatzeko ordune, nere ustez, atxu diatenatik, bai, punk rocka jotze uste, baina ez ditu kinta-kintak, en plan, akorde oso eta asko jukaiz, horrein asko jukatzek, ez? Osea, cejilla duen akorde eta, osea, kaje edo txandola izan nola oso zen. Bai, kaje da. Osuek jotzea. Distortzi nintzen, ez? Bai, alazio. Osea, azkenin, kinta bat, utzo jodorin, hau jotzie, eta nahi gehiago betetzik. Beste kolore bat ematezio bat, ez, askoz. Bai. Da, punteatzeako orduan da, zer remolatzei gaber. Bendine. Bendine eta pentatonika, muerte. Ara. Pena badek ez diaula ikusten, tio, en plan, txeak kamari geizki daukeken, pixket. Hor de lujo. Hortxe. Ondo. Bak izeto bat zagen oinaz. Zer? Tapinaren testa. Bai. Prepara balaiz. Bai. Hori. Bai, ensaiatzen honauk, Bai, Ba, zeustek ensaia edela. Jotaken tapinejo erdik. Bai. Bai. Jo. Txapo. Jos. Ez. Benetan. Ni bazaiat hori ez dala erresa, txapo. Ez motel. Esatek ikerrek horreatik bakarrik teok 11 emangoik. Vamos. Bai, aprobadísimo. Bai. Hostia. Gaian, gure musikie ez tegela justu gola punteotan da espezializatzena eta ikasten honauk, esan berratzak eta ikasten honauk. Hombre, baina, igazkenin musika hori, jotzeken musika hori gexena hitzekena, baina iri metala dare gustatzen zatxik, ez? Bai. Gustotan gero sartuko bat ju, baina antzematek zea hori ere bau gela. Hemen jendie ire jertzikin zabile motibaute. Hostia, bertxe ataletzen. Mozkato 69ek, esateik jertxia zekakena nunbaiten erostia zeok, eta unaxirik oi guapue jertzia. Joder. John Brownek predixu batik aldetzeik, eta lan unanuke jertzie guapue. Ikazia jago. Aurten emerreusten ikazbida jau? Urrilen, bai. Urrilen toatzen ziguri. Nahaz uste? Hostia. Ondizta uste? Gerrangitxak. Batzuk Amsterdam da Europa oturren aia eta bestiek Malta. Honek emantzik momentu hontan flashback bat, nire batxillerreo garaxena, gugen ginean... Izezatek? Junai Malta. Esan ega, izenaek. Ni Malta.
Baina, claro, azkenin hori balorau erdegi. Gure... Ni juergi. Ba, juergi naldi maltagun. Malta. Gure auke... A ber, Europan juergi botau, baina beste rolloa. De gauze ikustea iku, plan beste zea bat irutzizitek neuri. Jendik doble malta esate. Euke malta jartzen nui komenta. Ni no, engañatzen, bazia zindan komentarista. Da, lanunanuk Praga esatei. Ez que, hauek, lanunanuk eta hauek oain Pragantzak. Oaintzak, Pragatik ikusten. Bai, ja? Ojo. Iba, ondo pasa, hoi. Hori elantz. Earki bili. Vale, oin gaitu baiat, hemen betire txuleti behitzezoat. Haziok, tekniken bat kostatzezagena, jarria izena, hau ikisti nahia da, ostia, kostau bintzagena. Zaian aukena, baina lortu datena ikastiez. Adidez? Zuipikin eta, tutorial fácil, como hacer da. Estaz maure eta hortxe lanian da. Gero, baita, asko kostatzen zigena, arpegioek. Bai? Esku honegin. Garbixek. Bai. Ez dia da asmatzen. A ver, garbien jarri ez. Ez dia da asmatzen, txatxarran hau. Bueno, ez te gain gaizki, Ba, bueno. Hortago, bagi izen berdeen. Gauzetan nahi bezala, hartu, zaila zer komendao nik, baina zutar komendao eat. Mitiko zure aurrean makurtzen naizeko intrue, horrek mango ikuel pixket. Mitiko kabik ez tegatuko. Hori, ez da izan zure aurrean. Hori bere hitzen faltan da, egaz? Ibanek ezateik, Nothing Else Mattersek behai asko lagundu zixoala, eta bai, Nothing Else Mattersek hori praktikatzen azteko... Baina, nik hori praktikatzen balde izeko menda honean, hartuak gustatzen zatxigen akordik, da jo, egon jotzen, egon horri buelta ematen, da pro hau, da holaxe kaldu hola hartu goxok, hori nahi baldimak, esan nahi atazkenin behak gitarra gauze asko dauzkekela, eta baina interesatze baldimazak nik hori komenda honean, hartu gustatzen zatxigen akordik eta kanbixuk eta horrein jolasten jun. Eta zezpipikin intenta urezte egingo, ose? Ez, desastre fatal, Egun baten gehago bat juna aldimak, da nada intenta baiat era guztia, zehozea. Vale. Ni azkenin hasiran nire holasen atxoan, en plan, tutorial fácil esatea, fácil de baldimagik. Asti komplikauek. Da bazio, leher gaitzen, bi kontzertu eman dituzte, ensaiatzen dara topea izaten, esan da pandemia horretik izatela ensaiatzen. Zuen estilu ez ikera harri zailere, baina batek kantante izela kontun hartute, baziok parteik kostatzezakenik kantuten da, ez eta kontzertu nahola eta hementzito horre punteon bat, Bai. Adiez. Punteo bat, kabroikue, gure kantuek kabroi da. Bazi erreza, bazi repetitibuek. Dek... Denbora osun hori, buklien, eta punteo bat zetorre da, zeok subida bat, fa menor pentatonikan, hola, teño, a toda hostia. Eta hor de piri, eta geho beste solo ondo baino, izango gan, gutxera era. Parte hori, hostia, sufriute jate, tio. Eta oain alare nahiko ondo atatzezik, baina geho direkton beste hau zera. Hor askotan iteat, disimulatzeko bezala jotzen, da geho beste solo zuja. Ez diaz matzeni. Baju tapau da xela, ez? Bai. Izango gan gutxera era guain, a ver. Hola osoz. Ez que a toda... Claro, guain hola utzere raro aitzeke baino. Bai. Ez baino kontekstu... A toda hostiaek. Askartzik. Bai.
Txaia teknika aldetik beste zehoz komentaban aldimak, ja bestela soinun sartu bat pixket. Galdetu ega, gitarrik hotzen noiz hasi hitzean, galdetu ega hori. Azinitxan, ba, oindala 2 urte. La bi urte. Bai, oza, pandemie hasi aurretik. Hiru ordu, ni. 2019 hasi da. Ez, baino, oza, vale. 2019 bukara bukaeran. Vale. 2020 hasieran, hortxela hoi hau. Ja, hartu banetik argi haukoan orduan talde nahi bala, ez? Osea, ja, pandemia horretik horra hasi aldima zineten jala nin. Bai. Gitarri erosi eta 3 astea ja taldi ingenian. Ta zeitun azmanian gitarrin, egi esan da. Lehen galdera klabia aztu zitek. Kompozizio arlun. Oin, einian da engenian ezat degenin akordain, hau. Lerka eitz zerdek. Demokrazia la diktaduria. Diktaduria, pixket. Zenena. Igual nire aldetik. Iria. Bai. Ez diktadura gorra, esan beraz, baina. Kompozizio aldin bai bentzet. Ta hori alaek, da... Etzo besteik. Beti errepikatzea den gauzea, eta nahi izatez bat iguela, en plan, gaizki esentizteko, ja diktadori dila esate benin. Baina azkenin, taldean etan zio pertsona bat pixu kompozitibo gexo haukena, eta askotan normalaek atiporrek matipsket laboz kantante esaten erderaz, ez? Da, azkenin, kasu hontan, io aldi maiz, ideia gexena ematetunak ensaioa, azkenin normalena behasek irana moldatzea. Normala ikusteiat. Baina, Mozkato 69 esateik bezala, totalitarismoari kaina. Gizon kabra ditu. Soinureko zeibiltze kontzertotan? Bi kontzerto man ditu, baina ze amplia. Boni etzai atzea, zae, bateristin atxek, zaek Marshall Balbesteit zarzar bat. Años 90ko eta ja erdikazkauta, baino kiston ondo zonatzeik. Dek, erdile balbulata eta erdile solid state hau zeitegena. Hori transistori ditu, ez? Bai, transistori da. Eta eukera bakitzek, eo bisek nahaztute zik? Bile nahaztuta. Bai. Zaek distorzio bat, ola, Bai. Eurre, Gaina balioik gauzer jotzeu, garbileke, kristona zazkeek, kaine kristona, ampliek, gozak. Ja, xamarra zeok, baina, bueno, eta potentziometru da desentetan faiatzeu, baina... Faia hau zentzutan, zaratia... Muitu dutek, da, igual momentuaten ez dizonatzen. Da, zarautzen nahi ez, pasazi, guan jotzen nahi nitxan, da, jataterrente ampli jaitzen du, eta hazi potentziometrua da mugitzen, da, soni butezian arte, eta... Hola. Baina, bueno. Hori igual askotan hautzeo zartzeziko justu potentziometrui, baina problemiek eozein lekutea emate da tapi irikitzetik beharria €1 horratzetxik putezeme daue, orduan. Bai da. En fin. Zer, igual, olio pixke botatzeatik jakizton ostioko horratzea, Baina, bueno, etziuk askotan juten, esan nahi, normalin potentziometruk ja direkto ez dixkau mugitu reiten, eta direktotan beharri mugitzezke hau, eskatzez izkiu dela mugitzeu, eta jazta. Potentziometruk dana amarrea, o segun? Ez. Ganantzile bai. Ganantzile bai. Baina, bestikin jolastek, ez? Bai. Ekualizazio normalin mediuek jetxita, hola, laurde matea bezala, eta bestiek baju da guduk, hola bezala, 6 bezala. Eta, zeak ikusinean klinike Aitor Gorozalena. Eta beha ezadezian, mediuk dana jeisteko. Da, jetxinisko handana da, etzian hosti zonatzen. Eta, geho, ionisko handanak, da, ostia, ondo zonatzen gitzazeo, baina, geho erdizkazela jetxinisko hanin, eta hautzain batea eta kantatzea da, frekuentzi banaketiola, kriston ondo ezela zehatzeko. Aitzek. Aitor Gorozabele gori esateik, 4.000 pagoko Gibsona eta beste etzia 1.000 pagoko Mesabugi Mark 5 Bai. Esan nahi atenak,
Bai, medixu kentze hori usteat dainbag izenuala lehenengo tau equalization horrekin, enube o otzat jesiko, ez? En plan, hori, grabi Bai, eta bai. gudu goxen eta medixu jetxik, Scoop. ez? Bai, nei pertsonalki medioso sonatzik gustatzen zitek, segun zertako, ez? Bai. Baina, bueno, euri horrek ondo sonatze baldimaik, eta gero bajukin da baterixekin da hotzakin ondo gehatzen bilertin. Funtzionatzen zeu. Eutzi hori dek. Pedalera igual daude, pedali ibiltze aldek zehose efektoik. Pedal bat. Afina horia. Afina Bai, hori eta amplixe apelo. Bai. Este pentsau mendik etorkizun batea o mitiko reverb bat o lako zehose hartzia. Booster bat, pentsaiat, hola soluntzaz, da aurrea. Baina, gero adibidez, direktune zeakin jogatze jate. Volumenak iota geistik inda, eta eukitzeat, pastilla bat, volumena hola, arbitu jarringo jat. Vale? Aitzalde. Bai ez? Ba, eukitzeat, pastilla grabie volumena gutxikin, eta orduan, hola, sonio crunchy bat ezela itei, gero aldatzea tenin, eta gure kantu asko dutan sonio horiekin joatzei hau. Guapo bilaute dago hori, Ostia. Bai. Bai. Koko iguelta ganixkan. Balaik dana nundi zetorreken. Nundi? Ez zaila pedalik zea aldatzeo. Kanalez aldatzeo amplien. Claro. Baina, bueno, gero pedala, puzkauta garen iskiaten arreglauta honein zeitzea du, Zan nahiat. Ja, gure soniun zea bat ez lageak marka duzela. Bai, ulertzea. Ez que ez, nahi kurioso itxezitek, zen nina pertsona bat, gitarri jo nahegena, teknikie, bai, ikisi, baina sonidude gauze bat, tio, inkapazan aukena ondo, badi ez, ik lortu eken hori, nik emeo gitarra eta batein etzaukeat, zeat esplikatzen hauen. Etzauat, zean nolatzen, etzauat guztu hori soinuatik, guztu bai, baina enau ondo moldatzen hor. Ez da gire fuertia, soniuna. Horiek. Iri gehiago jotzi eta. Horiek. Normala, azkenin pertsona bakoitzik. Bai. Eta zauzke hau, ez? Baitu deipe. Galdera graziozilo batzuk zauzkeat hemen. Leleo galdetu behat, gitarra ona ampli txarrakin, o gitarra txarra ampli onakin, nire ustez zer de hobia. Netza dudaik. Ez. Gitarra txarra ampli onain. Vale. Txarra jartze hau, €100 Ibanezat jotzi zena. Txarra jartze hau, dentro de lo malo joleik era, bai. Beste akademi hauetako ez dira mantenitzen nazi daute. Osea, pakin eskatzen duen txino eta bat, ez oiez. Balda izeba, ze azkenin Marshall ampli pepino hau, neure azinitxoan jotzen, gitarra eskaz batein. Da, ondo zonatzen zian, eta gero LTD pilanean da, haure ez tegela kristonaek, gama mediaek, baina nahi esperientzi esan zigena baina arte, horiek. Gero, haitu nitxoan, etzeatzeni, gitarizketatan esanez kontra hauen. Gitarra ona eta ampli txarra. Bat baino eso esan dibe hori, bai? Bai, da, nik logika etzuat bilatzen, ze gitarri azkenin nahiken ona izengok, baino amplie botatzei sonidu ez gitarriek. A ber, nik usteat hoxek hori izaten asko duel komodia din pentsatze bela, en plan, gitarra hon batek azkenin jotzeak orduan komodoan momentutik, gitarra hon batek seinale hona atakoik, kontuek ampli txarrak seinale hon hori ez du ondo apreziatzen uzten, ez? Eta gitarra txar batek seinale eskaza botatzei, baina ampli xege bateziok, puntxo hori ni akordatzen hau, nire Les Paul txurixe hori imita esoaek, mierda baek. Eta behin junitxean Fridayseko kustodiokin lokalea hola zea, ampli batean txufa honatxean, da ni flipain, en plan. Ni oinarte honago gitarra honekin ampli txiki baten kombo eskaz baten jotzen, da derrepente hemen, ni flipain, en plan, profesional zonatzeik, ez, pentsatzen. Bai. Bai, horrek asko etxeik. Nere ustire ala, ampli hon batek, Iban esateik gitarra hon baten komodidadiare igerri leikela nik uste. Bai, du deipe. Hombre, horretza diskusia. Baina soinua? Claro.
bat segun zertako, ez? Baina, kontzertu bat emateo, ne ustez, kolore. Ez. Beste bietz bat euki beharko bauan, nun da zeatik. Arpegiun eskun. Arpegio eta ito. Ez que, inkapazan hau, tio. Vale. Ze taldekin jotzie guztako zian, telonero bezala? Jo, flipaitek. Ensaiatzen hasi genitxoanin, esan genian, imaginatza aldeki eskiekin jotzea lagun ematen. Akordai, bajistiekin itzaitean itxoan da, izai xilik egon nahi da, junda, puma, lehenoko kontziertua. PH egin da otei ukizen duten? Ez. Porque hain nervioso, aukeri eukienian, baino ez genitxoan jun. Porque hain nervioso gitxaean, kuadrilla una junta erna, eta hane denbora uzun jata kakaueti hartu, eta azkar jaten da, ezin genian egon. Baina openi madezik, Dios. Toka hotza uste berrizte, plan... Bueno, eta ez bat doatzen, bueno. Eta ieskideken dute beste bat nahiko ukena, hemendik aurrea kontzertu maten... Hombre, bai. Oain nire referente hola haundiena ezela, roten ditu. Ningune guztat zitan, jotzia. Hemendik roteneo jendi, llamamientu engozo hau. Leherkaiz telonero bezala hartzeko, egun ematen. Ontur. Aspetxin ontur, bueno, harri pasaurez gantxo ingo. Baina ez katzeti ze pasatzen, hori alaik. Ez. Akordatzen laiz gitarran ikasi guan leleo kantukin? Lehengo... Ez. Keda. Haze. Ze jotzen hasi nitxanien, ukelelin kantu papeautan azkean. Eta horren faltazitan barra traduzio bituan. Ja danan egan badarrik instrumento traduzio bitu, eta orduan kantu pillo azmaniskian. Hola, lehenengotik. Vale, itxeaz. Ja, azkenin, akordik bak izkiguala, ez, kantu ezberdinen akordi, orduan, akorde hori ikusitea, ja, directamente. Bai. Iba, gauza tengo jau, oin gusto pertsonaleta sartzeko orduek, baina, etxeaz, azken aldixen ezaiz pasau. Ez, ordutele gaizkiarra bat ez da. Ila zai, normala ni ulertzea, eta mundu ozuntzat. Baina, azken aldixen ino baiten gauze bat, adek, nion zerbeza baten bilegu gonauk, eta ik jendi entreteni goiek, nahiken bezala. Bueno, gitarri jotze aldi mago, eta. Otasei pertsona zaudek, pentsau. Hostia. Kontxarte. Venga, a ver. Guantxe, Eta publiko era. Se jodió, güey. Ese jodió, gaztiek. Kampine ukelelina. Bai, switchaldo ere maio antxe bai. Ez. Hemen honau jotzen, zera txarangako kantu da. Bai. Bai. Hemen. Bera... Ar, jo, no aldi bai.
Makina. Ja. Puta madre, hori izte erreza jotzeko, Ez. Zena, hori... Txapo. Unax, aprovecha gorra zaugat, hori esportzeu errelauzien taza personalizau politia orduan, bai. Zerbeza tazan erateiat, bale? Dudama baldimao, zerbezaek. Nuar betarra nauk, primera vez que participa en el chat, Sweet Child of Mine, esateik. Bai. Baldaik, Etxe jotzen. izango, ez. Ez. Ordu... Bueno, enau gazko zaiago, Ez zaila, errezatak gauke. Aurretik jodekena jakzea ikusitxe errezatak gauke. Ikikik esateik, hemengo bati pandemik earki indio. 2 urte eta hola jotzea brutala. Esateik. Bai. Egia. Azkenin pandemien enan beste zegite hoi. Claro. Ta 100 jotzen ean, ta 100 igual ordu terdio, Zan nahi dat. Bai. Horre azkenin... Asko launduzik. Bo, asko laundu da kontrane asko entziu, klaro. Claro. Bai. Asko. Baina, bueno. Ala izen dega... Esateik ukelelekin jotzeu ala, nuarbetarrak. Bai, oindala 3 urtei. Eno adoratzen. Bea, gusto eta pasa batzuk. Dale. Talde favoritua? Ba, etzaiat. Baina, nahi markazieken taldiek gola, ditu egurratak ito. Ze azkenin horrein azinitxan musika mundun da sartzen. Gero, Roten oain, Roten a muerte. Ta, ja, ieskidere, tope. Ze azkenin, niru musika diferente irutze zizkik. Egurratak ito gehiago gola, komertzialota, baina, bueno, eta gehiago, nola gaztetxuen, ni haino indiek gaztio guntza da, eta, hola, atzaldaten errezaitzeko. Gero, Roten ja askoz esplosibu otaek, askoz makarrao, eta askoz showmano. Da, ieskide askoz tekniko irutzik. Askoz ez gaina. Bai, eskide ondo jotzeik. Bai, jode. Xegu iatzi nitxoan, baina etzian erantzun, berriz iguel raia. Xagu. Xagu dek, ba, iguel horreati etzian erantzun. Bueno, a ber, egun ematen animatzeien, tío, molauko zian egin izan. Bai. Jo, ba, eske, jotzei, ja ez solua harrik, ja, kompozizi jure, estek, oikueken zauze. Hostia. Askotan igual, batemat gauze, zehote errexea jotzen ikustea, da igual ez diago baloratzen, baina, hostia, errexea izan dara ondo zonaraztie, hori da askotan komplikau, Bai. Ze, nik hor adide klaru jarri hoiat, oain azituen punk taldeanak, gau barne. Gitarri, txufa hoiat. Ze, adidez, igual, la polla txuzena igual errezaek. Baina, kriston aldizeok. La polla txuzena o txuz Ostia, la pollana? ez, txuz la pollana. Ostia, junitzik. Lasai, batel. Txuz la pollana, baina, iaztea izjotzen da, kinta jotza dituk, hola. Hola jotzen azte baiz, da gero solue, hola? Hola, Kriston aldizeoki. Da, kintake, jo, bizoka garriko, hola, eta gero pixketak alterna hau da, eta ritmuetan. Hor kriston aldizeok, eta izatizak kantu horreza bai, baina jotzen jaim erreza izen dara. Erabat. Da, nemo esateik askotan originalidadi ez diola baloratzen. Nik personalmente, nire ustez saxatzen hau, ez? Bai, nire. Esan. Nire saiatzen aukela. Igual, musikit, ez hain sartuta honin, originali da, pixket, ez di importa, haino. Ja, ire frikismo maia baten sartzea izen indak eota jo baloratzen. Originalismoa. Bai, ni bai usten nola hauken, geho itzengo jau pixket euskal musikin zeatik da, baina nahi askotan, nik flipatzea jatenaek, egurratak ito aipadu ekela baina, tio, 2010ko amarkadan sortu ituan taldeanak trompetak zauzka, exagerau izenoan, da,
oin ikusi hori ja pixet aldatzen nahi dela, ez? Ja, rollo hori pixet atzin gehatzen nahi dek, eta eskak eitan dek eta ere, behasen ze aldaudi be. Bai, aldaitu erai. Esan edat, Ja dan askoz elektroniko, osea, hola, askoz programau egin. Bai, azkenin... Igual, baoitze bere bidetik, gaino, ja, zarata elektronikuk oneago txarrako, hori baoitzoek ikuste, gaino, ja, askoz gehiago ahituk zarten zarata elektronikuk. Generoan atan, Bai. Ez te gauze txarra, da. Ez, azkenin beste zehabaek. Nahiat. Nimen akordatzen hau, Twitterren egonuan movida bat, pixket Chillmafia guen da lotute izenuan, baina baten ezatezian, hori, Chillmafia eskorbuttogin konparatzen zitzean, ez? Bai. Tipo bat egerten zian, dan viejo batek, esan hori hau, izan ez nola konparauleik ez itxean, etxea ze, da, izan ez bezala beat bat mierda badala. Da, nik ustea duel jende asko ez dakila beat bat ekik lan bat eskatzeula, tio, hori ez tekela ez dare porarte magia. Ez dela, hola, tio. Hori, nik baloratzeat musikie dan momentutik, ez? Geho igual Gustavo ez, o Naxo izen instrumental on bat, instrumental hona esan, instrumental analogiku esan baiat, o digitala horiak gusto kontu, baino. Bai. Alde hortan igual bai da, hola aurre iritzi bizket, gexen bat punken da metalan da zea ontatik, ez? Purista zeatan. Txea, zagarnean, ja, disko favoritu da, ja, eozer zeaten azina eure, disko favoritu zarkau talde favoritue, oin disku galdetu eat, disko favoritua. Igual erantzungo eat, bi excepzioin. Vale. Disko favoritue, dudeipe rotenen hoi baldorba, iruditzezik hasiratik aurrera diskazo bat, oso originala, bere garairako, porque oindik hoi modan jarrita eta etzoan, da kriston kurrue, baina, horatzen zazat, biniluzat. Ta oso disko boroi iruditzezik. Ta geho, baita disko favorito aldetik Zeker, diskun izena Zeker da taldinare Zeker, elorri xoguk, punro gola amerikano bat, oino euskeraz da, hola, kiston guaie, jotzea, eta horire diskazu hasieratik aurrea, zona. Ez ditxet inoiz haitu, Zeker. Hola, bai. Hola, gaina ez tek sonio, hola, hain distorsiona bezala, dek sonio, hola, oso boxeru bezala. Thatchers rolloa eguel bizket. Ez. Gehiago tiratzen iezki erroioa, Thatchertzea baino. Vale. Baina, hola, oso berezilek, oza, punk rock amerikanue, baino, sonio, hola, crunchy bat egin, da, soluek botatzeskia orkistonak, rifarduek. Bai, oso izkona. Ibane esateik Zekerren iezkideko bateristin anaxe jotzeula usteula. Bai. Vale. Ta hori, kiston diskua. Ta geho bestia, ja, hola, pandemi jenda atope haitu jatena, Made in Germany. Uniala esana. Hola, musika lasai, rockeri jue, hola, bai, puntatutan bluesere bai, ja, gitarristiek, da, hoiek musiko experimentauek, da, gaur hoiek, musiko honetea. Da, direktune oso txunek. Da, kantu favoritua? Zeat. Balda egiz, topez azkeat. Bate bat aipatzeko asko aitzekenen bat, o... Spotifyn me gustan 800 kantuz. Hoi, danak. Hostia. Vale. Oain kantu favorito bat esati oso zaiek. Hori jaingo ondo. Baina... Ezentzuten. Musika asko haitz egin batek, azkenin ez da gehatzen kantu bat egin, gehatzen lan bat egin, kantu askokin, no. Bai, nahi hori galdetuzko behitz izan etzaiatze erantzun goni, hola, de pronto. Igual... Bota aldek. Erantzun behaldek. Bai, erantzun egoiat. River of Longing esan honikik. Bai? Jason Beckerren kantu bat, da irutz, eske... Eta etzak iruditzen bere pare beste kantu batzu zagela? Bai. A ber, bai. Bai, A ber, nik ez diat ezaten argi eta garbi, hau.
Nik Vale. emate zaten baloridek, ez kantue beha, baizik eta kantue da artistik dauken dana, da nire bizitzin ze aukidun. Gero oso flipau egeldi da, baina Jason Becker espaldiman ezautzen, makina pute bat, da ela diagnostika oso gabean, ela gaixotasune, azkenin, aile bat momentu bat ja gitarri zintzian ajo. Da, orduan, River of Longing hau, el río de la... Euskeraz etxean, nola esan. Nostalgiaren erreka, dek. Azkenin, klar, kantu bozudek, bea, kantu dauen emozio hori ez. Da, netzat Jason Becker oso importanti izen dek, motiba iso aldetik gitarri jotzeako orduan da. Plan, tipo honek, pegixe barri, moitze txiki da, hondi komponi utxei da, ni hemen nahi nau, osea... Zea behi egin, hostia. Da, ordena hori kursori begixe egin moitzei tipuki, da... Joder. Azkenin ez kantue bakarri netzat, ez dek atzetik da ondana, da kantu horrek zezea etxeun. Baina bai, egixe esan, kantu horren pare jarriko ja diuel jaiotze basatia bat. Ze jaiotze basatia bat, kiston tematu dek, ez? Bai. Ni azia kaldera gu estila errexo, baina azkenin hemen jendi hori jain. Bai. Tonalidade favorito igual dauek. Hau pixket galdera tramposuek. Bai. La mayor eta do mayor. Balda izeba. Hautzatik. Vale. Porque kantatza un komodor sentitzen, horrexatea harik. Zeitzeu beste zer. Vale. Hori azkenin normala ez? Min afinatze usta? Bai. Ze soka ebiltze juk? Ontsa da eskian. Hori. Hau. Ze kalibre? Amaikakuk. Amaikakuk? Amaika berrota jatzi. Amaika berrota jatzi, ja? Botolu normali baino. Zeoze espezialatik aukera ditu amaikak, o... Ez, lehenengo, osea, Ibanez hortan da behatzi jein. Nire gitarra zarrain da behatzi jein jotzen nian. Da oso biun. Gero, hau erosineanin amarrakin. Ta amarrare ja oso biun itezitean. Ja? Ta amaiki bendina ito de puta madre. Ta esan nien bauxe. Bai, amaika... Ez dugu beste... Ne ustez amaikadek punk, rock, metal, arlun, hartu legegen limitien eustez amaikan zio. Ose, ja, nik 12 da 13 probitxeat. Bai. Horretzio. Gau, jazan jotzin aldimak de puta madre, ze... Bai, jazan jotzo. Jotzen nota hoitzez hauek kiston volumena bezala, ez? Azkenin, sokan lodieri horre sonidu, asko afektatzen ziok, ez? Bai. Baina... Raru, jezitek, amarrak txikloso zehatia. Normalin, jendi behatzi da amar ibilioidek, eta... Gaina, gu gona zaiau gure musika estilune, esatea dena ez dela kiston, veloziai eta kiston teknika exactu eta iliber da, orduan, pare da pentatonia jotze dota de puta madre. Kiston ondo funtzionatzen ziek, amaikauk. Ze pua ibiltzek. Milimetro guk. Tortexak. Azkeat, hau, eta iguala urdinin. Usteat material aldatzela, baina Dunlop milimetro guk. Zen musikokin ingoan nire ametzeta bat aldia. En plan, rollo Dream Team bat aukera huerko bauan, la alineación estrella, zein auke, ze zen auke? Bateristie, Galder. Zuta garreko Galder? Bai. Vale. Porque anaiek kontatzeik. Anaxe bere eskatzeatik libre deki. Anaxe jartzina baldima, anaxe jarri, ni anaxe jarri unik. Orduan borxa. Vale. Ta... Gero kantantie... roten egu, Vale. Eskatzeatik, Bai, lasai jarri, nahi. Bai. Gero, gitarristie uniala ezagua. Vale. Ta... Bajistin egu. Bajista egu. Bai. Taura. Bajure ta gero Osea, bai, baino ez. Graixetzik, baina... Ja. Ar, nik
Pero alde batetik bajistai errespetu galdu osoa, iruditzen zitek baju gitarri baino instrumentu erreso dela. Ai. Baino bat izango jat, ni baju jotzen hasi nitxenin, horratzen daun baju hori. Gitarra irakaslean honitxean da, baju etzigo ondo trastea etxezik. Irakasle izan zian, irakasle hartu zian, jozian pixkea izan zian, estek bajue iaiz. Da ni plan, baju erresaek, gitarri baino simplio dela esan dike, baino ojo, Ai. Baina bai, bajista eta aurrea. Gira getzea, Bai, show pixke ematea. Hori. Ikusteo falta zaken kontzertu bat? Ikusi nahi egena? Ikusi berdiatena izango ban. Non Serbion. Vale? Ze atortxuran itxi guztea, gaina. Hori. Ta, kiston gauza dat, kiston. Ze gaina dituk taldeat, ola, musika estilo hontan da, dana gaitzia gena, dana ezautzia gena, izenez balimage, ta, oindala dutxi gure kuadria jonuan atarra bira, 3 urte eta ero leheneko kontzertu bat zila, eta esan zian bitu. Etziala bizien oro direkto ikusi. Ta gaina, oain zaraten jaipegin, Non Serbio, buruntza demorozun. ni ez nauk oso, bagi ez naukela oso fana oizea, baina non Serbium dek talde bat, disko nizien akordatzen baino, Perros Guardianes del Orden y la Ley, Asesinos a Sueldo, disko, kantu hori hon disko hori nahiko metalero. Resurgir. Hostia, nik disko hori asko atueat, eta... Bai. Ojo, De hecho, ne kuadrillako asko, azarra inituan, en plan, hau ja iri guztaotzak, en plan, hau ja iri zehozeak bezala, en plan, ja oso metalea, obia beste gauza batzute pasau itualako, ez? Bai. Hostia. Hau bazita, almertzi raideatik, gabon. Bai. Epa. Vale. Eta berpiztuko guken artista bat? Epa. Berpiztu. Ez que zeintza egin lau, tio. Zein zaude? Joder, Pentsatzen nahi, no? Ez que nire generazio ditziu garrapagu haindik, hola. Ja. Hemen jende asko Jimi Hendrix aipau izen dibe, asko. Dimebag asko aipau izen dibe. Baldaik zein berpiztu honean. Zorotan beleo txiruli jotzen. Mikel Muguruza. Bai. Baldaik zeba. Euskal Herrien zoen txirulai bagarra gela, bai. Etzo estik. Etzo beste digola famaik lortu honik esan nahi dek. Bueno, bai, hori. Bai. Etzo estegi. Ta, hoxe. Lehen okurri uzena. Mirri ezaluan txistulaxe. Bai. Zeba? Sin más, txistulai, entre comillas, famosu, baina... Bai? Mirri nahiesiana, zuan orkestrao direktori, hemen txatin daun batek. Bai. Ustea txistuan. Ustea txistu gotazula. Txistuan. Txistuan. Bueno, sin más. Oin eskagotxiat, bost gitarrista favorito, internazionalki, eta beste bost Euskal Herri mailan. Ja, gitarrista espezifiko eta junde. Bai. Esango jat, internazionalki gutxio zeizkiat Euskal Herri baino. Vale. Eta, nahi internazionalki inoetzi markau. Ola, slash da, hauei guztezkia da, etziak ez transmititzen. Zimaz. Eta, Euskal Herrien ahi ez, bosko kaon iskian. Lelena xagu, uipe. Bestie, etza ezautu galde, baina Never Surrenderreko harri. Pasan da, Never Surrender bai ezautzi atela. Horko gitarristie, deskontrolen jotzei da, beste 1000 grupotan da hiliek da. Zaek, hola, komposatzeko eran, beste inogetzaeken toke bat dezela, Euskal Herrien, iruditzen zikena, hola, kristona. Oza, musika estilo hontan, Oza, inoeztik, ne ustez, hain gauze simpliek, hain ondo sonatzi inoeztikin. Inoez. Vale. Gero, bestie, La Polla eta Gatillazo eta Txiki. La Pollako honena gitarri igualan beti izan izan diat. Bai. Ebariz token dute igual, bai. Bueno.
Baristo bere... Claro, show, Baina, ostia, zean, la polla eta gatillazo tauek asko, bueno, sin más. Gustatzen da punto, baina indik beste grup bat, La Excavadora, eta dek rock gehiago punk baino, dek punk rock bezala, baino askoz rock gehiago bezala. Da, ostia, solo batzu markatzeskik aurroiek, hola, digno de Slash, Oso txukunek. Ta, hola, riff batzuk, hola, oso melodi repetitibukin, baina, hola, oso onak. Ta, hola, beti bezala latzezik, horren nola jotzegen. Bat izat, azkene hola, nine bestiek, bai, baita, baino ez hainbeste. Vale. Gero baita... Iridikula. Bai. Gero baita Dudeipe Godosabel, hombre. Aitor Godosabel, bai. Godosabel. Etxo asko esate hoi, el puto amo. El puto amo. Etzio zamerrik. Ta bestie, eskalarekeko Javiero. Vale. Oain, bendetanko gitarristi izen daue, oain La Topadora honi etxatze grupo montaiken, ja retira berrin. Baina, bueno, jalaek, da, Euskal Herrien eska joia ben danak bere referentzia eukia da. Ta, jotesik ritmo batzuk da, muñekikin da, ostia, joitza pai. Ta, gero baita, solue da oso aire tropikala ezela sartzetzen nola esan. Baina, hola hitze da musika kubanu eta hola sentazioa demate gela lasaitasunen ezela. Izolo horiek nahi melodio horrein bezala sonatzie da. Hori beste inoetzekin. Sin más. Da, iruditzezik, kriston gitarristek gela bere gara irago. Oain, hola, beste milioi grupo eskakin konparatzen du da, esatik, bat gehiago, montoira, baino, kontestun jartzek da, oindala, 20 urte azioala, eta lelena izen ituala da, ostia. Azkenin pionero izetik emateik zea hori, ez? Hoxe. Luz hori, ez? Igual teknikamente beste gaur egungo bestea daño asko zubia izango. Baina originaltasune... Bai. Baina, eskan ikizan deken, eskumutur joku hosek eta mitiko Ghost Notek eta sartzeko eta hori, dana bezala ikiztidek, baina ez tekela ez dara gauze erresa, jende asko pentsako igual eskagotzi erresa dela, baina Claro. Segun zen niveletan, ez? Ikiteaek, denbora oso... Denbora oso nolago, itiaek. Baina, azkarri motata. Da, azkenin, diferentzie, azkenin, beste instrumentoan igual jartzen, gitarri fondotik jartzen, da notaitek diferentziari. Beste groove bat ematei bat, ez? Bai. Bat ematei. Bai. Bueno, internazionalki bat ematei patzi nahi deko, sin maz, pasa aurra zeiko jau. Pasa, bai. Gorka horbizu, internazionalki. Zenbat, beste galdera klabetako baten goiat, zenbat gitarra dauzke da zenbat pau dituk? Gitarra bi, akustika bat, Ibanez bat, banian boniez gurazuk, eunda larotamar, gero LTD hau, Eclipse, hau lareunda berrotamar. Eta zen moduz horrekin? Makina. Ez? Gitarra nahiko kuriosun batik. Konsistentia, bai. Prezisio horregatik da, sonido aldetik eta ere LTD nahiko fama hona zau, eta... Bai. Zer hartu zian, nire lau mate hartu zian Gibsona zaigena, 600 euro Gibsona zaig. Eta esan zian, utzi galdi probatzen eta hartu zian da, gustatzeziko da. Obeto etzea da sonatzen, baino, 200 euro utxio baliotzeo de puta gero sonatzea da. Da, mazti jede kiston komoduta, esan nahi az. Kiston, nahi nirutzetzik gitarra geroztia ziertu izenu da.
nun erosioan, euk probatzea junitzean. Ez, txirulan, pandemien erozinean. Ta enbio de baldeuan da, esan nien ba. Hemendik. Ba, ostia, nik egin izendiat hori, gitarrak pixket itxu erosi. Posten hau ondo erte txikin, ze gaizki ertetxe baldima. Rekomendabli eztek, Ez. Ez. Lehen gaina, Baina, ez, lehen gitarra txinu gai paudek zehoz, ez? Bai. Ez que, Ez que, esan. ez que justu gure bajistiek erosizian bere garaien azteagun baju txino bat, Bai. pak bat. Bai. Ta uan zerra utze gotzi ezela, tio. Gaizki. Bai. Ne aurre unertzen zian YouTubeen bideo batek, tipo batek zortzizokago gitarra bat erosi zela AliExpressen lareun pavo bat igo. Ondo sonatzen zian, ni da. Hasi nintzen AliExpressen gitarra behire, flipatzen nahi nintzen. Baseat imitaizu dila, baseat ez dela Gibson ez dela. Baina imitaizu gona aldiman nahi ze polla. Nahi batetzi importa, markako izeno ez da. Behotuten atxiok, Zoze txinue AliExpressetik hartzeo, behotuten atxiok. Ba, ni esango jat. Gure agistik erosizian amplie, bajue, kablie, estrapa bakik. Trasteanak, Pako zuaz. bai, 180. Bitu. Bajue, kostazioanakin, ajustatzie barrik ja, minimo, beste 20 euro gutxillo izen berko ituan. Oindia merkio. Ta ez, baino, jotzea egun da, ostia, soinu eskasa, demorozun, jaka input eta suelto, potenziometruk ja erroskatik pasata, ja eskas. Da, geore egurre, gitarri hola eman, hola. Ta, zerra utzea sonatzen zian. Hola, utze, bai. Ikeako muela timate zela. Ja, bale, ondo pentsao ya tordun. Bai. Ondo ditu, bintzet, egurre zer den. Bai. Porque hori zegoan, nazketat, sobranat, taierrintzan sobranok, ez jaintzak, desastreat. Uf. Paukek, ja, guztun nazun atalau bizket amaitzen guteo, paukek ametzetago gitarraik, lan guztu aukiko bat, Bai. obi. Gibson Les Paul custom bat, claro. Baina, bueno, igual, nik zahat zentzazio igual sobrebalorautare bazaekela, Porque ja mundu oso behakin da etxeaz eta nahi, etxeaz, sobrevalorauta ez da hitzetek hitzek ikusita. Vale. Nik esan honikik bi gauze batea dala. Lan, gitarra oso honaek, eta sobrevalorauta ziok. Sobrevalorauta ez igual, dauken familiatik, eta Gibson markiek matexon garestitasun horreatik, ez? Bai. Esklusibidade horrek, Bai. Ta, geho, beste bat, nolaitu 335 semiuek hauek? Bai, Gibson 335, bai. Bai, hoi eta bat. Gaina, bere garaien, hasieran hau pila aurretik, hori pilatza azmunean da. Iribi aldunean, da, direktuen da, teozeiru itzen da, ik esan nuan, etxea, gitarri oso politxe. Ik pila berdek, estudiun sonatzi nahaken bezalago gitarria. Ta horregin txitan erakile, hau hartzina. Horrezanian bai, nahi estetikogi iru goza eta asko gustatzi baino, karo, nik jotzeaten musikan are ez da, imeste, hiltzen hau topea. Ta horregin txitan erakile aldatzeo. A ber, enau akordatzen horrein, egixez. Ja, bai, pentsatzea, bai. Baino, eske berdine izango nikek, oin galdetzen maieke iguela izango nikek. Bai. 335 bat, semihueka bat, etziok, eman lehikeik, gorka horbizuke ibili izendik, olako gitarra bat. Eta lehen esan diauna, ampli pepino batea zehatxe baldimak kiston distortzizugin, zonaukoik. Baina igual LTD horre dauzken pastillak ematei ben, zea hori, txea nola esan, sonidoan oso txarra nahuela ja, ipau hau. Baina, bai, estilistikamente... Beste puntxua dezela malzo. Arek askoz bluseru zela sonidu beha. Horiek. Ataleik esok igual zehose rockerua... Ta, igual direktoko estilok igual nota, baina diskoako igual bai. Bai. Nik uste azierto naino ala hori erostigin, ze... Bai, neuke baino hori kontatzea da. Esate ibanek rodeokuake ala ibiltzeik eta soinuan lokura baek. Bai. Claro, baina rodeo gestonerra jei da.
Rodeo interesatzikoenaek fuz hori, en plan... Rodeo baldaigi, olotxe pedale iriltze izan, direkto honi. Osa, ni uzarin junitxan gaztetxin jotzean da ikustea, eta flipainean, ni pedalari nioaino hundilogoa. Amasei mire pedal da, ja, en direkto bukaeran pedal da, hola, pilu bezala piztu izan, ja, itezean zagata bat horrek, dios, hostia. Nik, claro, ez zaiat sonidu nola definiu, baina ni izan honik estonerrak eo, rodeo eskatzegula, hola, soinu borobilo ezela, eta Bai, irie o punkeku urrekoeku dekela askoz zorrotzo en plan, askoz bai, portantio, etxea, nola, zaile, baina soinuei adjetioa jartzi askotan, baina. bai. Haienaek gehiago distorsioe, hola, dana, ikesan ere, borobilduta. Ta, kasu honetan, neun jotzeatenaek nota bagoitzek bezala desberdindu berdikela, bezala. Ta, horrein batea oso jauki berdikela, claro. Claro. Orduan. Baina, bueno, gero azkenin gaur egun baita eozer gitarrain eozer gitarrakela, baina... Hori ja beste asuntoak. Bai, hori, nola esan, horiek, Mercedes batekin mendipista batea sartu lehikek. Claro. Sartu lehikek. Sartxeatik. Eta, igual aiako aiz, baina todoterreno baten hobeto jungo aiz, ez? Claro. Nik hola ikustea bat, Bai, nik gai. Azkeneko atalea aiako bat ja. Guztia demenik saltza pixketen mango kela, gaina gaztia aiz, da, amorru hori bauke iki. Zauzai. Da, bueno, azteo galdetu behatenaek, zuek talde bezala kontzertu eta lortzeko eta bilea izeate, bilea ibaldimazeate, aizeate lortzen, pixket galdut ezagute, nola zaudete alde hortatik? Egile esan da, galduta pixkete ongaituk. Ze lehenengo kontzertotik biharrena joenena 6 hilabete pasaituan. Egile baita ere ez genitxoak asko zailau bilatzen. Gu pentsatzen nian, zerutik eroiko ituela eta hola. Hori ez tegola juten emateunez. Ez. Baina, bueno, ja pixkenak eta jungaitu baita ere jendi ezautzen, kontzertu lotzen, da batzuaz azkau lotuta. Orduan, bueno, egile baita, gu zaian zuertire jende asko getzakela. Ze gu azpeitin bizi gaitu momentutik, ingurun kriston kultur leku piluz azkau. Movimentu zio. Junai, bai. Junai izan kaskante honi zertzatu lau herri txungon batea, eta bilazak jotze olekua. Ez? Zat. Eta hemen gazte txiketare bat kultur eskaintza horrirek izton inderra matezio, ekela? Azte bukararo gaztetxetan etan zehose haukek. Bai. Da gainak guretzat jotze daun estilu gine gaztetxetan da, bai gaztetxetan, bai gazti juteituk elegutan enkaja iteik. Extreme metal jotze daula adidez, zeat, esateko era, Bai. Azkenin, azpeitin da, bazaek, egunituan taldiek, kezkak dauek da, eta... gaina gitarristi meno, no? Bai, Andoni? Bai. Ta, hoxe, azkenin, olao musikiek gaur egun zaioek. Gu zuerti hau, zuertio erakio etzat zerren, baina punken jotziek ate asko irikit zizkiukela. Itxiko zizkiueken bezala, baina irikitara izan goitu. Bai, nik uste hori betu berdakela bat, zuek noa ju nahi deuzten, ez? Bai. Honi bazeat zuen helburue berez iztekela adibidez gazte baten sonatziak eronak sartuko juk eixo hor. Zuen helburue geixo dek jendina alau, ez? Da gazte jendina alau, eta... Guri ikusten agena ondo pasatzi. Oidek. Gure helburue dek, guri ikusta etortzena ez aldeitita ostia guztu nauk. Gaina, musika estilo hori bate oso juergin dara relazionote zio, ez? En gaztetxea ju, zerbetza batu eran, musika ju, buru aztindu bizket, eta hori da inberrazio, Bai. Ze azkenin, igual, jazz bateko, musika tekniko batek,
neire ez egile esan da. Nire eko bati esate jo da, goizo iruretan hori haitzen azteiz, da, igual, etxak juteko mateik. Baina jartzea non-zerriunen kantua atope eta dana ematen azteiz. Da, hori azkenin, dek edadina, iauan situaziouna, danana, konjuntoa, baina azkenin askoz apetezibilio bezala, ne ustez. Eta musika babetzen momentu bakoitzeak gabala ezik izan dena. Baita ere, bai. Goiziko iruretan jatzan nik enean disfrutauko, nahi jatzak ustauli ez tek momentua. Adibidez lagarria, bai. Ez baino adibide hona guan, azkenin. Bai. Hori musika babetzek gauzit diferente bateako izen legikela da. Bai. Nei personalmente, nei horretzen hauk behin, anekdota bizket lotza harxe, baina. Gazteizen juerren artenean, da egon itxean gau putu dozue reggaetoia itzen, esan bai hau, reggaetoie oso orokortut esateat, ez? Txuma. Aian itxean diskoteka da, carne pala picadora, da, distortizioa ni ez nauk oso la polla salia, baina zitxan muerte buru hastintzen barrian guztua, eta bineskan nahi behire hola flipatzen, tipo zertan aidek, baina harrapaunien motibadie momentu hortan, hainbeste musika ez guztoko atuta ero, hostia, Hori guri pasatzioan, xakela irigita zoanin, gure lehengo juergak, da, karo, askoitin da, etzai genantzat, daude tabernak, reggaetoie da jartzenak. Gureko ari demora osuna da, gu iruro grupo junda, iguazin xakela eta junda, barra jun, jata ezka, igual, roten amairu jarrita, gu iruro gordana ematen entzazeta. Hori guretzatuan, kistona. Nire zakelan gaten etxean. Urteen da, zehoz tartin behin, hola, jartizia. Ta txalintxon, igual. Baina osto tartin behin. Bai. Anekdota kontabaiat, Andra Masiek izen lehiek, Andra Masiek batzuten, nire kuadrilla oso eskin musika eskineto sali ditu. Gaur egun jatana oso kasual bizi ditu, baina bere garaxen rapaute, Martin segin, ati porta biltzen joan. Eta juergan hola da, aitzan ahun txalintxon da, jarri zan non zerbi un favorez, jarri zetzea ze da. Jarri zian, tabernan zaudean bi neska kuadrilla, amaoz bat neska danea, da gu otamar tipo. Kuadrilla bazue, otamar tipo orduntxe bazkaltzet dierten da. Taberna erdixio baino gehiago guatuk. Non zerbi un neska gugitxoan. Tipu jarri zian, jarri ordu neska martxa entzia behan, da tipu kendu, da esan zian, barkau uste baino, eske jendik alde etxea zera. Ze importazak, eske, horire askotan ez diaten tenitzen. Musika aukerak edi tabernatan da, ez? Bai, ni ulertu ite, azkenin hiru atatzea. Kompartibu ez, ez? Bai. Baina, azkenin, lehenoa egen itxan arira, gurea ekuntza da, musika komertzialetik kanpo zogen antza da, kristona egin, taberna junda ire kantu jartziei da, idana ematen azteiz da, gure helburu kontziertotan adidez horiek. Igual kantu puta deztaik guria. Baina etorri eta hostia, ondo pasaia etza, ze. Pogo baten sartu nauk, bi hosteo jasoizkeat, baina guztuan itxetxa. Otxao juerga joen legura, baina, ez da gure helburue juti eta hostia bitu gitarri zondo jotzeik, no? Ambienti jarri eta batzutan lortu itek, bestetan ez. Baina, bueno. Ja. Taldikin, hori, asmoik bauko uste zen nahiat, epe motzea, ertainea, luzea, plani bauko uste, kontzertu ematen segiu, zehoze grabau, kontzertu gintirua eta zehoze grabatzeko, ze momentuten zaudete alda hortatik? Kontzertu, izena hain, pixket, eta grabatzeko asmungo batzea hau, medioik etzea hau, baina, bueno, ez ziuk ez dara preocupazio berezi ematen, jotzen zeitzen egu. Gautza bat, emaia una aldimak, ontxe dauke momentu bat, alegatu bat ez en plan, honi janiz nau lerkaitzeu, kontzertu bilatzen nahi juk, txeatzen bla bla bla, kontaktau gure inetxea nun, eta txateko bat favorez bukatzeu nien klipeau da xela, eta zabalduko jau porai. Spame hau. Hori. Bueno, ni janiz naiz, da ondo pasatzen azute, ez. Lotzi badezik. Nervioso ze garri motel.
Ba hori, batek gure inpentatzea hau gaztiga ekartze, otzeitu. Bai, leherkaitz, aspetxe harraitu, punroka jotzeibe, ondo jotzeibe, oso gaztitu, launtzi berdibe, kontzertu mateo lekun bat baldin badu uste, talde bat baldin zeate da, telonero bile baldin zabeltzete, eozei leutea jungotu, Ai. kontaktau, @leherkaitz, Hori. Instagramen. Hori. Ea, bateate klipe aurrea, guapuek, esateik, unasek, eta irurek zea hartin, parentesia hartin. Ik nola ikustek egoerie, gazte bezala, nola ikustek euskal musikin egoerie? Egi esatinak, pixket repetitiboa. Vale? Ze zentzutan? Zentzue musika originala geota gutxi egiteela. Geu barne, Vale. Baina, adibidez, talde gaztiek gure inguruk danak punke jotzea. Batzuk goeto, bestik askillo, batzuk deigaoituk punke jotzin barrun espektakulu matea, eta bestik deigaoituk milimetri jotzea. Eta hor, hoitzegin berdik, ne ustez bere bidi bilau. Talde bezala, ire bidi bilatzen azte baiz bezala, zanaiat, ez zaiau kopiatzen beste taldeatekin diren bidea. Igual, nozerri unekin dikau, ni jungo nauk, bide hori zeitza. Lazai jun, eta eure bidin. Eta, nik hori ikustea momentotan, gazte talde asko ziztegela, itea, igual nozerri unen bidea. Osa, nozerri un adibidez bezala jartzeatik, Bidie esan egin zentzutan esatek, musikalki jotzebena, estetikamente, ideologikoki zehain nahi debena? Dana, azkenin, bai musikalki, bai ideologikoki, eta bai igual, estena jo gaininda ikustekela, klaru nozerriun dituela, baina beste trajeatein bezala. Vale, bai, ulertzea. Originaltasun falti igual, Hori bere garaien trompetan hain pasaban bezala. Zan nahiat, betagarri hona atauan, eskalariak hona atauan, da gero ataituan beste 6.000 grupo, bai ezian, bai eurreta hitxo, bai ni eta zein, dana junitola betarrin igual aitea. Antzeko ikusteat. Baitare, esan berrazeok, gaur egun, egoera musikala askoz biziblioekela, zan nahiat. Oindala 10 urte YouTubeen, igual ezuan atatzen derrente euskal konga musikia. Ni lehen guna initxoan da ataintzitan. Euskal konga, etzan dola ban. Musika hola batxata, oso gauzer raro bat, baina ataintzitan ni. Eta esan nahiat, lehenok gaztean etzian jarriko euskal batxata hori. Eta oindala 10 urte igual, ikaituko guan jartzezia dena, eta hori guztago guan. Oain, okerrea dakeken bezala, repetitibue, etzea zema talde azkekela, dakek baitare honea, Thatcher bezalago bat, odolkiak ordainetan bezalago bat, Screamers and Sinners bezalago talde original batzuk ez, saltaingo jabela. Lukiek bat batxe. Lukiek, bai. Burutik, bulk batxe, oso guapoziok. Bulk, bai. A ber, argiziok taldik badaudela, kalidadi badaola, ez? Nik, ni nolakun auken, nik askotan kritikatzeaten nahi, espazio falta bat, ez? Zuek, talde gaztizeate, ondik iguel ez daude uste gaztea baten jartzeko gaineko produktu bat esango jau, kantuk etxin grabaute da dila, baina egun baten hemendik denbora batea pare bat urtea, dan denbora disko bat atatxe baldin uste, zeatik izte uste tartetxo bat hor merezi, ez? Esateo, aspetio gazte hauek disko bat aibe da hau itxei, ez? Nik hori botatzea asko faltan, da en parte gitarrizketan asuntu haure horreatik, emateko espazio bat nire ustez ez dauen jendik. Nik hemen, talde askore zautu iskiati. Azkenin, nahi harritu zitean asko, ekarri banin, nola ban tipa hau. Zeran, gatibukun ikasli guana.
Bai, joder, oin izena ez dut horrean, eregin karreran... Unai ezaluan. Unai aldeko zea, bai. Bai. Ba, enau, etxu gustatzen musika asko, baina flipainia nahitzea guni, porque, ez zitan okurriuko, olao musikat, ez da gena betikue, aitzia. Zara, detzatu ulertu altziken, baina, ez tekela gatibu bat. Dekela gatibu musika antzekue, baina, beste, behaien toke pertsonala inda, manager gabe eta hosti gabe eta... Azkenin, oiek musika iguala itea be, a ber, iguala, bazat ez dela iguala. Bai, antzekua. Baina, baita horrek, reflexionatzitezik, ostia, bizilidade, zeba, etzakebek musika iguala jotzea bezala. Da, bizilidade kontu ba hori. Flipaini, ala nik adiez, porque ez zitan okurriuko lau taldeik ongo banike. Bai, ulertzeat. Genin, hemen ez baldimoan ikusi ezuala igual atxuko talde hori existitzean ezuala baloratzeko aukeraik ezuala eukiko, ze ezuan atxurengo da direktamente, ez? Bai. Nik uste bat hori dala gixen nahi pasatzezakona, nik hori haipau bernean lehen, gixedek, kundala 10 urte, etzoan gauze bat zaukaula gaur egun, eta zare soziala etxuk, gauze txarratzko eukileik etxigenak, eta bazauzkebek, baina taldintzako tal erramenta oso interesgarri jendin ailatzeko bai, nik usteak gaur egun horrek azkenin naiz da igual gaztean ez da ertetzen o radixo komertzialetan ez da ertetzen, baina Instagramen bideo viral bat etje baldimak horrek jende pila bat ekartzeik bat ja. Instagramen txukun jarduta gaiez horra dide garbila ikusteat Naparrak delio, azituan 2020 erdieno, direkto diskukin azituan, diskuk grauta eta musika hona itea, baina zanaiat, zare sozialetan da kurrentzia, behan. Claro. Eta hor iraziziaren behaien famita, baina tortxun jotzea jaitu. Argizio gaur egun zare sozialak ondo manejatzen jagetie, klabi dala talde bat entzat. Bai. Etzaiat, beste zehose gexo aipatzinaren gai honi buruz. Ez, guzta genauk. Ire, hori, usteat, ez da hola ez da ere zehazko zateko, ez? Ez. Talde gaztik aizki zaudek, eta ja izena daukeen taldi, ja 40 urte pasago jendie alinea izun daukeen taldi hundiene, hor zeitzeik. Hor zeitzeik. Dirue, alaek. Bai. Igual ez tek taldin kulpi ere, ez da? Ez. Negozizun kulpi o sistemin kulpi gexoek. Bai. Aguk horren aurrin zein berreo da, segi. Zanaiat, hor desmotibatzea ez ja por kulo hartzea. Ja taldi jodiuzak, porque ik esatea joder, ni hemen kurroren neudak, ale sarduik atatzi bideoklipe eta 5 ordura 10.000 bizualizazio zazke, baino gero nerik 5 ordun 10 zazkek, eta hor ja desmotibatzea ez da, por kulo, ez zagatago ez da ezer. Igorri hor, esatea, bueno, eta zein berdi hau. Egi lanin, ez? Bai. Azkenin, zare sozialan alde txarra ipau diaula, baino ez gatxukela sakondu, numeruna bai irutzizite problema bat. Azkenin, ostia, lan bat etxen ordu batzu zartu ditu, eta gero lan horrek nahi emaitze ez daukela ikusitea askotan, hori nahiko... Desmotibai daiz. Bai, asko desmotibatzen gozeoek. Bai. Hori adibidez bat talde bat, edozein talde aipau, baina talde medianamente potentia bideoklipe kurratze da zea, eta gero... Kristo, ez zuan espero zehatatzeik. Azkenin decepzio bat, ez? Bai. Baina, bueno, hor segin berrek, aurre. Oidek. Amaiket erdi ditu, pasatxo, hemen utziko jauna aldimak. Gusto gana laiz. Oso gusto, bai. Eta pixke nervioso aziran igual, ez? Aziran, bai. Normalek. Danai pasatzen zigoek, danai antzematez bat, neurire batzuten. Baina ez ondo, ondo. Bai. Neure gusto. Bo, espan pixketingo ya, ez? Ota izak nahi egena. Segi ulerkaitzi, eta apirila gota bat,
San Agustinen azpeitiko gazteleguk organizauta, egongoa hitzaldi bat, gaur itzein duguna bezala, azpeitiko lau taldein, Istilu, Ukabil, No Place da Lerkaitz. Lauro punke, jotze dugu gaztenak, eta hoxe. Da gero kontzertuik egongok, o... Bai. Hori noiz izan dek? Apirila ota bat. Apiriak ota bat osteguna. Bai. Vale? Ondo zio jaekia, igual albaldi maia pasao nauk. Zean nola ebili nauken, baina... Ba, lasai. Ez, baina... Txateuntza da esaten egan. Ba, ez, baina netzate interesanti zen. Gaina gai hau batea itzingo baldi maguzte. Ba, bukatzeo... Zozi, improvisa gai hau. Venga. Bona, ia? Distorra jarri nahi aldimak, o, bueno, nahi egena. Jarri gabeltzok. Baitz zaunikik. A ver, arraide oso hau, horrondo. Eta zormokikin utzi gotxi hau gure launek, txatin dauen launek. Zormoki ezpa aldimak etzautzen gitarrista, paño gitarrista baek, de puta madre gotzeik. Da, bueno, gomendatzei ustet, egitze gore, Twitchen. Ni ez nahonin ikusteo, ni nahonin ni ikusi favorez. Horiek. Nahi gani. Todavía. Sí. Penarri jodiat. Bai,